Markinan eta Xemeinen, beste herrietan bezala, mandatua bertan behera geratu zan eta herritar batzuk euren borondatez, herrien ordenua mantentze aldera beharra egiteko konpromesua hartu eben. 1936ko urrian, Eusko Jaurlaritza osatu ostean, herrietako batzordeak ofizialki sortu ziren. Markinan eta Xemeinen, ideologia eta pentsakera desberdinetako pertsonak batu ziren herriaren alde beharra egiteko. Herritar guzti hauek, era batera edo bestera, errepresioa jasan eben egindako beharregaitik. Batez ere, heriotzara bideratutako zazpiak. Guk, gaurko ekitalde honetan, eta errepresio hori jasan zuten Markina eta Xemeindar guztien ordezkari moduan, zazpi pertsona hauek eta euren familiak omendu nahi duguz. Benito Aginaga Ugalde. Hilario Aretxabaleta Arriola. Juan Goiola Izagirre. Ambrosio Maiukiza Aldaolea. Benito Muñoz Azpeitia. Ignacio Ugarteburu Anitua. Ángel Aretxabaleta Aizpuru. Ta historiak darabilenez, garaien alfabetoan. Hautatzen dabe nori ipini amnesiaren txertoa. Nor dan biktima eta nor ilotz bat aitorpenik gabekoan. Nor dan liburu bateko argazki nor bide bazterrekoa. Aurrera penik ez dagoan ez, azten bada atzekoa. Oroitzea da herriak egin leiken gitxienekoa. Leiken gitxienekoa. Ez bakarri familixiei honegi idatuen edo zen idei, baitxe biztaratzen lagundu zen danen talde osoari.